Arratsaldeon, pantailaz beste alde zaudeten guztioi. Euskararen ezagutzaren unibertsalizazioaren bueltan arituko gara gaur mahai inguru honetan. Zalantzarik ez da hezkuntzak oinarrizko zutabea izaten jarraitzen duela zeregin horretan, euskararen legea ezarri eta 38 urte geroago. Begibistakoa da hezkuntza komunitateak lan eskerga egin duela orduan marraztu zen ereduen bidean. Bestalde, inoizko atxikimendu sozial handiena dago gaur egun, eta hala erakusten dute etxekoek ereduen artean hautatzerakoan dituzten joerek. Hala ere, A, B eta D ereduek eman dute, hori diote behintzat, egiten diren ikerketek eta baita ere proba diagnostikoek. Baina datuetatik haratago neskamutilek derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan eredu bakoitzean lortzen dituzten euskara gaitasunen gainean hausnartu nahiko genituzke. Horretarako hemen dauzkat nire alboan mahai inguru honetara gonbidatu ditugun Lourdes Imaz Gorostidi, Euskal Herriko Guraso Elkarteko koordinatzailea, Mikel Ormazabal Loinaz, Kristal Eskolako zuzendari nagusia, Inigo Salaberria Aliaga, Euskal Eskola Publikoen zuzendaritza elkarteen federazioko lehendakaria, eta Koldo Tellitu Mejia, Euskal Herriko ikastolen elkarteko lehendakaria. Arratsaldeon, denoi, eta hemen dauzkagu guztiak ere prest, arratsalde hontan gogo eta egiteko. Hausnarketa antolatzeko bi galdera luzatu nahi nizkizueke, zuetako bakoitzari, bai? Orain arteko bideaz, zuen betaurrekoetatik begiratuta, egungo egoeraz, pixka bat hausnartzea nahiko genuke. Horretarako, 21 minutuko tartea utziko dizuegu bakoitzari, eta hauek dira prestatu ditugun galderak zuentzako. Lehenengoa, euskararen legean ezarritakoari eta jendarteak gaur egun dituen hizkuntz erronkei erreparatuz, nola ikusten duzue euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa A, B eta D ereduek egiten duten eskaintzetan? Hori izango litzake lehenengo galdera, eta proposatzen dizuegun bigarren galdera, aniztasun handia dago, herri eta ezegunen arteko errealitate soziolinguistikoen artean, hori ukaezina da. Zer eskaini beharko genieke ikasleei, beren inguru soziolinguistikoa edozein delarik ere, derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan legeak eskatzen duen euskara gaitasun maila lortzeko. Hau da, gutxienez B2 euskara maila lortzeko. Botata daude galderak, orain txandan zuen hausnarketak entzungo ditugu, eta Lourdes, zuri ematen dizutitza, nahi duzunean, zure hausnarketa botatzeko. Eskerrik asko Arantxa, eta eskerrik asko kontseiluari jardunaldiak antolatzeagatikan eta gu gonbidatzeagatikan, eta arratsaldeon mahaikidei. Bi galdera hauei erantzuteko, hausnarketa motz bat egingo dut, ez? Lehenik eta behin, argi daukaguna da, D eredua dela euskararen ezagutza ondoen bermatzen duena, ez? Eta A eta B ereduek ez dutela bermatzen euskararen ezagutza, ez? Ondoen bermatzen duena esan dut, gero hainbat datu emango ditugu, ez? Esan nahi dut baita ere, sare publikoa izan dela, euskalduntzeko oso tresna garrantzitsua izan dela gure herrian, ez? Kontuan izan behar da, 83. urtean adibidez, D eredu publikoan zeuden bakarrikan 14.000 ikasle, ez? Eta, 2017an, 160.000 ikasle daude ja D ereduan, ez? Horrek esan nahi duena da, EAEko hezkuntza sistemaren erdia dagoela sare publikoko D ereduan. Orduan, uste dugu hori bai dela datu garrantzitsu bat, ez? Mahai gainean ipintzeko. Esan behar da baita ere, A eta B ereduak erresidualak direla EAEko sare publikoan, ez? Ikasleen 80% gaur egun dago D ereduan, ez? A ereduan 16% daukagu gutxi gora bera, eta gainea A eredu publikoa berezia da, ze A eredu publikoan daude egoera sozioekonomiko baxuenean dauden ikasleak, ez? Orduan nolabait bai dago A eredu publikoa lotuta egoera sozioekonomiko baxuko ikasleekin. Eta, B ereduan 6% daukagu, ez? Orduan argi dagoena da gaur
sare publikoko D ereduan, 80%arekin dela herri hau euskalduntzeko tresna oso importantea, ez? Behin hori esan da, orduan bai, esan dezakegula, D ereduari esker unibertsalizatu egin da, ez? Euskararen ezagutza, ez? Eaeko sare publikoan, baina esan behar da baita ere, karo, ikasle mota aldatu egin dela, ez? Ez da berdina, 83. urtean D ereduan zeuden ikasleak eta gaur egunean D eredu publikoan dauden ikasleak, ez? Argi gertatu dena da, lehen A eta B ereduan zeuden ikasleak, orain D ereduan daude, ez? Orduan, horrek esan nahi du, gaur egungo ez da existitzen D eredu bakarra, baizik eta D eredu desberdinak existitzen dira, ez? Aniztasun handia dago, eta horrek erronka bat suposatzen du. Gero pixka bat Nafarroara joten bagara ikusten dugu horre datuak nahik oso desberdinak dira, ez? Nafarroan D ereduan ikasleen 25% dago, ez? Azkenean, EAN eta Nafarroan D ereduan dauden ikasle mota desberdina da, ez? Ikusten dute, EAN aniztasun handiagoa dago D ereduan, bai lortu dugu nolabait gizarteko ikasle mota desberdinetare iristea, eta hori positiboa da. Eta iparraldera joaten bagara ere, sare publikoan ere, pixkanaka, orain, 21 eskolatan D ereduan ikasten da aurre hezkuntzan, eta gero, lehen hezkuntzan ikasleen 21 edotako B eredu batean, arazoa batez edakagu bigarren hezkuntzan, ez? Hor asko jaisten da B ereduan ikasten duten ikasleen kopurua, ez? Orduan, hori pixka bat datu batzuk ematearren. Behin datuak eman da, esan daiteke, D ereduaren bilakara posgarria dela, baina emaitzak kezkagarriak dira, ez? Eta nik uste dut horretaz hainbat aldiz hitz egin dugula. Zergatikan ikusten dugulako ikasleen kopuru handi batek, ez duela lortzen oinarrizko kompetentzia euskaraz, ez? Hau, egiten direnean diagnostikoak, ebaluazio diagnostikoak, euskararen hizkuntza komunikazioaren kompetentzia aztertzen denean, hor, datu batzuk ematearren, ez? Adibidez, 2011-tik 2017-ra, lehen hezkuntzan 13 puntu galdu dira eta DBH-en 10, ez? Hauek sare publikoko datuak dira, baino itunpekoaren sareak antzekoak dira baita, bale? Eta ikusten duguna baita da, tarte honetan, gora egin duela baita ere hasierako errendimendu, euskaran hasierako errendimendu maila daukan ikasleen kopurua, ez? Orduan, ikasle kopuru handi bat dago oraindikan oinarrizko maila batean, ez? Orduan, hor datu kezkagarri batzuk badaude. Hezkuntzan askotan eztabaidatzen dugun bezala, emaitzak lotura izaten dute hainbat faktoreekin, ez? Hainbat aldagaiekin. Faktore importante da, isek maila da, adibidez, ez? Eta euskararen kasuan baita ere, etxeko hizkuntza, ez? Horiek eragin egiten dute emaitzetan, hori kontuan izan behar da, hori behintzat kontuan izan beharreko datu bat da, ez? Eta, honekin lotuta, egia da, aniztasun soziolinguistiko bat dakagula, ez? Euskaraz hizkuntza gaitasun desberdina dakaten ikasleak daudela, eta hori oso lotuta dago baita ere aniztasun sozioekonomikoarekin, ez? Eta hor datu batzuk ematearren, sare publikoan gaur egun ikasleen ia erenak maila sozioekonomiko baxua dauka, ez? Eta hori bakarrikan bikoiztu eginda 2009-tik dazkagun datuak, ez? Gero baita ere ikusten da familia etorkinen kopurua ere bikoiztu egin dela, ez? Eta azken datu bat ematearren, gaur egun sare publikoko familien 30% lehen hezkuntzan euskalduna da eta DBH-en datua baxua dago, ez? Orduan hori pixka bat esateren guzti horrek eragin egiten duela dauzkagun emaitzetan. Orduan, lehenengo atalagoa amaitzeko, 3 ideia azpimarratu nahi nituzke, ez? Lehenena, D ereduaren gorakada importante hori, D eredu publikoa da herri hau euskalduntzeko tresna oso importantea, bigarrena aniztasuna dakagu, hori positiboa da, ze horrek esan nahi du lortu dugula denetariko ikasleak izatea, ez? D ereduan, euskaraz ikasten, eta hori oso datu positiboa da, baina kontuan izan behar da baita ere, horrek eragin egiten duela emaitzetan, ez? Piskat, ideia horrek azpimarratu nituzke. Eta proposamenez hitz egiteko, ni batez ere nahi nuke arlo ez formalean konzentratu, ez? Azkenean gurasoen elkartetatik pixkat egiten dutugun lanarekin, ez? Iruditzen zaigu, beti izaten dugu, ez? Eskolak bera bakarrik ezin du, ez? Eskolak izugarrizko esfortzu egin du, ikasleak euskalduntzen, irakasleak euskalduntzen, baina eskolako ordutegiarekin bakarrikan ez da nahiko, ez? Eta hemen hitz egin dezake, ordutegi lektiboan, edo horrekin ez da nahiko, ez? Orduan, uste dugu, euskararen normaltasuna lortzeko
arlo ez formalean eta informalean badagoela asko egin daitekela, ez? Uste dugu horre asko inziditu daitekela. Eta nik bai gustatuko litzaidakeela 3 klabe azpimarratzea, ez? Alde batetikan eskola espazioaren garrantzia, ez? Uste dugu euskara bai eskola ikasle askorentzat da euskararen erreferentea da, ez? Eta kontuan izan da lehen emandako datuak, ez? Familien hizkuntzarekin lotutakoak ikasleen gehienentzako, ikasleen gehiengorako euskara da, eskola da euskararen referente eta eskola da euskaraz egiten den espazio bakarra, ez? Eta hori konfinamentuan asko ikusi da, ez? Konfinamentuan hau kezka handi bat izan dugu guztiok, ez? Hor euskararen galeragatik, ez? Azkenean umeak etxean egon dira eta etxe horien gehiengoetan etzen euskara ikasten, ez? Hitz egiten, ez? Orduan, bai uste gula, aprobetsatu egin behar dela eskola espazioa, eta eskola espazioa esaten dudanean, esaten dut goizeko 8:00 hasi eta arratsaldeko nahi duzuen ordura arte, aprobetsatu egin behar dela, uste dugulako hori dela euskararentzako espazio erreferente bat dela, ez? Eta horrek esan nahi du baita ere koordinatu egin behar dela, ordutegi barruan egiten dena, kanpo egiten dena, eta ez? Nolabait eragina izateko gela barruan egiten dena, gelatik kanpo egiten den horretan, ez? Eta hor adibideak esaten dizkizuet, eskolan ikasten badugu euskaraz jolasten, lortu behar duguna da hori ere kalera ateratzea, ez? Nolabait koordinazio bat egotea. Gero baita ere, bigarrengo ideia bat azpimarratu nahi dut eskola komunitate parte hartzaileak sustatzearen garrantzia, ez? Hemen adibidez familiak eta guraso elkarteak klabeak dira, ez? Orduan bai behar duguna da eskola parte hartzaileak izatea eta familiak parte hartzea eskoletan, ze uste dugu eragin oso handia izan dezaketela euskararen normalkuntzan. Eta hemen ere arazoa daukagu momentu honetan, ez? Pandemia garai hauetan zailtasun handia da, ez? Parte hartzeko, ze eskoletan sartzea familientzat ez da erresa, eta orduan, beti izan dugun espazio hori, ez? Familian artean egoteko, patioak, eta orain ez dazkagu, ez? Orduan, egia esan, iruditzen zaigu hori klabe bat dela, eta momentu honetan, arazoak ditugu arlo honetan. Eta azken ideia bat beste eragileen implikazioa, ez? Guk eskola ulertzen dugu, inguruan txertatuta dagoen eskola ulertzen dugu, ez? Eta iruditzen zaigu eskolak elkarlan egin behar duena gainontzeko eragileekin, ez? Eta adibidez, udalak izan daitezke oso eragile garrantzitsuak honetarako, ez? Izaten dut udalak gertuen dauzkagunak direlako, bale? Eta, beti ere esan dudana, ez? Guzti hauen arteko koordinazioa. Danik, adibidetxo batzuk emango dizkizuet, ez? Klabe hauetan oinarritutako adibidetxo batzuk esateko, egiten, arlo honetan familiok egiten ditugun kontuekin relazionatuta, ez? Dauzkagu hainbat ikastetxe publiko adibidez, patioak, ez? Espazioak eraldatzeko proiektu pedagogiko eta eraldatzaileetan, ez? Eta hauek interesgarriak dira, ze hemen eskola komunitate osoak parte hartzen du, ez? Ikasleek eta irakasleek, familiak eta udaletxea, ez? Normalan irakasleak arlo pedagogikoa arduratzen dira, udaletxeak finantzazioa bermatzen dute, eta ikasle eta irakasleak egiten dutena da, erabaki zen olako eraldaketa egin nahidan patioetan, eta gero hori egin, ez? Zergatik dago importantea, alde batetikan komunitatea egiten delako, ez? Pixkat goian komentatu dudana, eta baita ere, ordutegi ez formalean erabiltzen diren espazio hauek egiten ditugulako amableagoak, eta gustorago egiteko espazioak, gero espazioek oso importanteak izango dira, arlo ez formal horretan eragiteko, bai? Beste adibidetxo bat adibidez, hau atera dute, Amaraberri da Donostiko ikastetxe publiko bat, hango gurasoak egiten duten zera bat mintza praktika egiten dute, zer egiten dute euskaraz dakiten eta ez dakiten familiak juntatu egiten dira, eurek erabakitzen duten espazioan eta eurek erabakitzen duten orduan, eta orduan elkarrekin euskaraz egiten dute. Zergatik dago importantea, noski komunitatea egiten delako baita ere, eta baita ere eragiten dugulako, hemen komentatu dudan ideia horretan, ez? Dakagu familian 70% ez dakien euskara, ez? Orduan hor eragiten dugu, ez? Komunitatea egiten dugu, eta gainera bestalde baita ere eragi egiten dugu horretan. Beste kontu batzuk. Guk adibidez pandemia hasi zenean, inkesta bat egin genien familiei, 5.000 erantzun jaso genituen, kezka nagusi bat zen euskararena, euskaraz etzekiten familiak ezin izan zuten seme-alabei lagundu, eta hor kezka handiak zeuden, ez? Hor guk bai eman genizkien familiei gomendio batzuk, ez? Horre urtea daramatzagu guk beterekin lanean honekin, Iñaki Izmendirekin, eta hor normalan egiten ditugu hitzaldiak, ez? Euskaraz ez dakiten gurasoei laguntzeko ezerako lanekin, ez? Orduan, hor eman genizkien olako pista batzuk laguntzeko, ez?
Eta olako hitzaldiak guk normalean sarri egiten ditugu, ez? Orain arte egiten genituen bakarrekan euskaraz ez dakiten gurasoentzako, eta orain hasi gara baita ere egiten euskaraz dakiten gurasoentzako, ez? Eta euskaraz dakiten guraso hauekin egiten ditugun hitzaldiak dira gehiago seme-alaben euskararen erabileran eragiteko, ez? Hori pixka bat adibide moduan. Gero baita ere beste esperientzia bat, daukagu iparraldean ikasbi federazioak egin du app bat egin du, app horretan parte hartzen dute euskaraz dakiten eta ez dakiten gurasoak eta elkarri laguntzen diote etxerako lanekin, ez? Orduan, hori da modu bat baita ere, familiak euskarara ekartzeko eta familia horiek euskara, etxean ez dakatenak euskara, baino seme-alabak euskarazko ereduetara eraman dituztenei laguntzeko, ez? Hor ere komunitatea egiten dugu, ez? Gurasoen artean, eta eragin egiten dugu, familia gehiago euskarara etortzeko, ez? Eta, beste adibideztxo bat, hau udaletxeekin egiten dugunaz, esan dizuen bezala udaletxeak eta ere klabeak dira honetarako, Gasteizko udalarekin adibidez, eta hango federazioarekin batera, egiten ditugu alde batetikan gurasoentzako hitzaldiak, eta besteldatik baita ere eskolaz kanpoko begirale eta hezitzaileentzako hitzaldiak egiten ditugu. Egiten duguna da, bai jantokiko langileentzat eta bai eskolaz kanpo dauden langileentzat formakuntzak, eurek euskaraz aritzeko ikasleekin. Orduan, pixka bat nire asmoa zen hori, klabe batzuk ematea eta hori buruzko adibideak. Eta, nik ja, honetaz haratago, badaude beste aukera batzuk ere egiteko, nik ez ditut ezagutzen, baina nik uste dute, izan daitezkela ideia honak, ez adibidez, irutu zaigu positiboa izan daitekela adibidez, elkarlan bat egitea udaletxea, eskola eta familien artean, non udaletxeek astebukararo euskarazko jarduerak antolatzen dituzten, eta kontuan izan behar da, klaro, hiri handietan edo herri handietan hau erresagoa da, baina hau ez da gertatzen herri txikietan, ez? Oso importantea da, udaletxeek astebururo euskarazko jarduerak antolatzea. Eta gero eskolarekin elkarlan bat egotea. Honek zer esan nahi du? Adibidez, ostiralero ikasleak ateratzea eskolatikan papertxo batekin, ez? Esaten duen, astebukara horretan ze aukera dauden, ez? Eta gero, irakasleen aldetikan positiboa izango litzateke, astelehenan hortaz galdetzea, ez? Eta gurasoen aldetikan, guraso elkarteak azkenean bai dira klabeak dira baita ere eskolako gurasoen arteko elkarlana sustatzeko, ez? Eta nolabait parte hartze hori sustatzeko, eta gurasoen elkartetikan egin daitekena da informazio hori baita ere gurasoi pasatu, eta gero baita ere saiatu gurasoen artean geratzen, ze, klaro, guraso batzuk ohitura gehiago, euskaldunago direnen gurasoak edo ohitura gehiago dazkate olako jardueretarako, baina bai lortu behar duguna guraso elkarteen bidez eta guraso elkarren artean eraginda, etxean euskara hizkuntza ez dakaten horiek ere erakartzea olako jardueretara, ez? Adibidez, olako proposamen bat interesgarria izan daiteke. Orduan, laburtzeko azken parte hau esaten nuena, ez? 3 klabe eman nahi dituen. Eskola da referentea, eskola aprobetxatu egin behar dela, eta momentu honetan hori ez da gertatzen ari, gero urgentzia zitzen du, hori ez da gertatzen ari. Orduan, eskola aprobetxatu egin behar da, aldan ordutegi gehienanan, aldan jarduera gehienak egiteko euskaraz. Ikasle guztiak izateko aukera hori, ez? Da, uste dugu eskola referente dela, parte hartzea, eta beste eragileen implikazioa. Gero oso importantea baita ere koordinazioa esan dudana bezala, ez? Hau da, eskolan egiten denak nolabait egotea elkarlanean udaletxeak egiten duenarekin eta familiek egiten dutenarekin. Eta amaitzeko idea hau sistematizatzea, ez? Askotan gertatzen zaiguna da, badazkagu esperientzia desberdinak ez akabanatuta, baina lortu behar duguna da sistematizatzea. Hau da, praktika honak konpartitzea, eta bestei ere jakinaraztea. Eta, nik honekin amaitzen dut. Eskerrik asko, Lourdes, ja badauzkagu osagai batzuk mahai gainean, eta orain, Mikel, zuri ilustatuko dizu gonbita, zure hausnarketa gurekin partekatzeko. Nahi dezunean? Eredu eta aspalditik ari gara hitz egiten. Harritu egin zidan, nola ereduak berriro eztabaidan jarriz mahai baten inguruan. Nik aspalditik 1980 batean hasi nintzen hezkuntza munduan. Eta 82-83an hasi ginen hor euskara martxan jartzen, tokatu zitzaidan ikastetxe bat euskalduntzea, nun eta Azkoitian, ikusi, nun eta Azkoitian, danak euskaraz hitz egiten zutenak ikastetxe bat, erlijioso batzuk joan ziren, eta gu etorri ginen, kotzaiak bidalita, eta han amesten genuena pasa egin dugu, eta hizkuntza ereduen bitartez egin dugu,
nik askotan esaten dut, nondik gatoz? Nun geunden? Ezta? Nun geunden 80ko hamarkadan, ez? Zenbat ikastetxe anitz. Askoitian danak euskaldunak ulertzen zuten, eredua jarri behar zela, edo euskaraz egin behar zela, eskuntza mundu, baina jontzaitez, ez dakit, Barakaldora, edo, ez dakit, noa, Gasteizare, bai, oiazu, ez? Garai hartan, orduan, zer eman zigun, ereduak zer eman ziguten, nik usten dut superatuta daudela eta superatu egin behar direla, baina gehiegi gaitzesten ditugu, nolabait ahaztuz, ze gauzak lortu ditugun, ez? Hizkuntza ereduekin. Berme juridikoa eman zigun hizkuntza ereduak. Beste herrialde batzutan izan zituzten traba juridikoak guk ez ditugu izan, eta nolabait agian momentu batzutan mantxotu egin digu prozesua, euskalduntze prozesua agian, ezta? Gaizki erabili izan dalako, eredu horiek gaizki erabiliek izan direlako, ezta? Edo, behintzat, erakunde bakoitzak zituen, ezinen eta hortxe kokatu da eta jolasean agian ibili izan du da. Argi eta garbi ikusten dugu ikastetxeak prozesu honetan 80ko hamarkadatik A eredutik B eredura pasa behar zutela eta B eredutik D eredura eta gu oso anitza gara, kristau eskolako ikastetxeko oso anitza dira eta dauzkagu gehienak B ereduan, baina D ereduan urtez urte gehiago eta hor prozesu bat ikusi dugu egin dela ez. Nik baita ere, esan behar dut, hizkuntza ereduak ze egoeran eman genituen, hezkuntza elebitasunean. Hoi holaxe da, ez da? Orain aldatu egin zaigu, hezkuntza eleaniztasuna dugu. Eleaniztasun horretan komplikatu egin zaizkigu gauzak. Eta komplikazio horren barruen ikusi dugu, benetan kontutan izan behar degula aniztasun hori, egoera soziolinguistikoa, familiena, ikastetxeena, ingurunearena, eta horrek zer eskatzen ari gaitu? Eskatzen ari zaigu, aizu, egintzazu ebaluazio bat, ikerkuntza bat, eta egintzazu hizkuntza proiektu bat. Nik ikastetxe asko, ez dut esango itupekoetan edo ez, ikastetxe asko dabiltza lanean, esan murgiltze proiektua egin behar dela eta hizkuntza proiekturik ezer egin gabe. Hizkuntza bateratua, lan bateratu eginez. Nik egin esango izu, niri ikastetxe bat, nire sareko etortzen denean, ez da, eta esaten diot horreneko gauza, hizkuntza proiektua baldaukak eta ez diat ezer sinesten esaten dekenarekin. Ez diat ezer sinetxi gauza horretaz, ez? Orduan, nik horri ikusten dut, izugarrizko aldakuntza bat eman dela, nolabait pedagogialdian, ez da, hizkuntza proiektua. Bildur naiz, hizkuntza proiektua itzaki hartuta, baita ere, hainbeste lan ez egitea, euskararen aldeko apustu ez egitea. Nik usten dut, gizarteak bultzatzen gaituela euskararen alde apustu egiteko. Nik hori argi eta garbi ikusten dut, eta ez duenak egiten, esan nahi du ez dagoela Euskal Herrian. Nik ez ditut nahi euskaradunak, ez da gutxi, nahi ditut euskaldunak, ez da, euskaldunak. Orduan, egoera honetan baliabide desberdinak jarri beharrean gaude. Ni oso kezkatuta nago, 2020 honetan, gure gizarte gehiago aniztuko da, kanpotar gehiago izango ditugu. Ari gara jartzen baliabideak, behar ditugun baliabideak, bai giza baliabideak eta bai ekonomiko baliabideak jartzen ari gara, benetan euskalduntze prozesua 80ko hamarkadatik egin dugun hori. Ez ote dugu zapuztuko, 21. mende honetan pentsatuz dena eginda dagoela, edo asko egin dela eta hortxe gaude. Ni beste arlo bat esango nuke, hezkuntza formalean, oso ondo esan duzu, ez da? Hezkuntza formalean egiten dugu, ikastetxeak oso importantea da. Nik asko importantzia asko ematen diot, euskara nahi baldin badegu gure gazteek eta erabiltzea prestigio izate euskara. Eta nola prestigiatuko dugu euskara? Prestigiatuko dugu benetan ikastetxeetan ondo erakusten baldin badegu. Maila honean. Bigarren gauza, prestigioa ekarriko du
erakargarritasuna. Eta erakargarritasuna lortzeko euskara maitatzen erakutsi behar dugu. Nik beti esaten dut, afektibo arloa ez baldin badegu lantzen hizkuntza bat lantzerakoan, erabiltzerakoan. Hori nola egiten da? Bueno, erlazioaren bidez eta, ez? Baina nik importante ematen diot. Ikustea hizkuntza bat dela erraminta bat baino gehiago. Da pentsamolde bat sortzen duena, antropologia bat, ikuspuntu bat, ikusmira bat. Nik beti esaten dut, nik prailen naizenez, egunero zoitzaldi egiten dut goizean eta arratsaldean salmoak irakurriz, eta praile erdaldunekin baldimanago erderaz egiten ditut salmo horiek, baina euskaldunekin nagoenean euskaraz egiten ditut eta oihartzun desberdina du, nire bihotzean eta nire barruan, euskaraz egitea erderaz baino. Erakargarriago egiten zait. Zergatik? Bueno, aberatsagoa ikusten detelako, ikuspuntua, antropologia bat, munduare desberdin ikusten da, beste begi batzukin ikusten da, eta horre ailatzeko, asko kostatzen zaigu. Ze, esan dezagun egia, arazo galantakin gabiltza, 14 urteko gure ikasle neskamutilekin, erderara jotzen dute. Naiz eta ereduak, murgiltze ereduak, baita, zergatik, hori galdetu beharko genuk ez da. Zerbait badago euskararen estrukturan, linguistikoan, ez diona egiten erakargarria esango nuke, edo ez dio ematen malgutasuna hitz berria sortzeko erderaz sortzen diren heinean bezala, ez da? Eta orduan, erderara jotzen digute. Hori ikusten dugu ez, eta ze nolako lanak egiten ditugun eta egiten dituzten gure hezitzaileek. Benetan, nik gaur esan behar dut, eskerrik asko hezitzaile guztioi, euskararen apustu eginez, zenbat lan egin, eta zenbat bihotzeko mina, ze ikusten dituzulako emaitzak, ez ainonak edo zuk izan dituzunak zure bihotzean jarritakoak ez. Horregatik, nik indarra handi eman nahi diot ez da prestigioa behar dugu, erakargarritasuna sortzeko eta erabilgarritasuna lortuko dugu erakargarritasun horren bidez. Eta hori nik ikusten dut beharrezkoa dugula, ez? Ados, esan dezun guztiarekin, ados nago, nik ezin dut ezer zuzenduko hortaz, baina nik ikusten dut lan asko handia daukagula, eta nik hizkuntza proiektuari ematen diot, momentu honetan, pedagogikoki sinisten dutulako. Gerokoa, eskolatik kanpo, eskolan 6 ordu egiten dituzte. 18 ordu kanpoan izaten dira, aisialdian, deportean, hainbat esparrutan, geure formalean bai, baina enpresetan, sare sozialetan, hor, izugarrizko eragina dute. Hor, ahalegin handi bat egin beharra daukagu, ze bestela eskolan egiten dugun, ez dut esango guztia baino, zati bat pikutara joango zaigu. Eskerrik asko, Mikel. Beste hausnarketa bat, beste elementu batzuk jarri dizkigu mahai gainean, eta orain, Inigo, zuri emango dizutitza, nahi duzunean. Nik halakoetan gertatzean bezalaxe, azken burukoetara hurbiltzen hasten garenean gauzak errepikatu egiten juten zaizkigu, ezta? Eta lehendikan aipatutakoen inguruan, sakontze elementu txiki batzuk ere gehitu edo aportatu nahiko nituzke, ezta? Hasiko naiz izenburutikan, ezagutzaren unibertsalizazioari, ezta? Eta Mikelek aipatu egin du elementu bat, eta da unibertsalizazioa eta globalizazioa ere, bai? Hemen lehendabiziko kontua ondo argitu behar deuna da, eta pena da hemen ez izatea, baino ikasletaz hitz egiten nahi geha, baino ikaslerik ez dakago hemen. Akaso, beharrezkoa gendukena izango litzake, haiei galdetzea ere zein dan beraien euskararekiko irudia, zein dan beraien euskararekiko emozioa, afektoa, zein dan
berarekiko duten lotura. Alegia, zertarako balio zaien. Goazen galdetzera, ze akaso, beraien ezagutzatik eta beraien esperientziatik ere, guretzako baliagarriak izango zaizkigun zenbait elementu eskainiko dizkigute. Bai? Beraz, eleoke gaizki, olakoren batean ere, ikasleekin kontatzea. Ikasle anitzetaz hitz egin deu, bai? Sozio-linguistiko anistasuna hitz egin deu. Ikastetxeaz ikastetxe, bai eta ikastetxe barruan ere, sarean sare eta bai sareetan barruan ere. Baina hor, elemento nagusi hori, eta da anistasun soziolinguistikoarena, anistasun sozioekonomiko baten bestelako ondorio bat izan daiteke. Eta hor, ikerkuntza ere beharrezkoa dugu. Ikerkuntza zergatik. Ezpai da berdin abordaje didaktiko bat egitea halako gaitasun bereziak dituen ikasleri tipologia batekin edo bestelako batekin. Eta lanketa horiek beharrezkoak ditugu ikastetxearekin lotura zehatza dutenak. Hemen ikerkuntza unibertsitatean egiten da, zalantzari gabe. Eta ikerkuntza oso aurreratuak ditugu. Baina ondoren ikerkuntza horietatik zein nolako xirimidia datorkigu gure klaustroetan aplikatu beharrekoa. Maiz, gertatu izan zaigu, eta hau eramaten gaitu oraindik aipatu ezan elementu batetara, eta da irakasleriaren formakuntza. Glotodidaktikaz hitz egiten ari ginen. Didaktikaren, hizkuntzaren didaktikaren zientzia. 60. hamarkadan genekiena edo zekitena, batzuk ez ginen jaio, asko gustatu egin zait Mikelek aipatu duen egineko bidearen aitortza, bai? Eta ezagutza ere jarriko nuke, ze batzutan iritsi berria garenok, agian eginiko bidea pixkat alde batera utzi, ez ezagutzatikan klitxe batzuen arabera baloratzen dugu, baina eginiko esfortzua hor dago. Eginiko esfortzua hor dago, Lurdesek aipatu dituen zenbakiak, 25 urtetan garatutakoak dira. 80. hamarkadan, ni ikasle nintzenekoan, zegoen errealitatea, 80. hamarkadan, 2000, 2010 eta 2020 hamarkaden hasieran gaude. Gizarti era bat ezberdin baten aurrean. Eta nago, askotan, atzera begira da hori egin gabe, aurrera begira goazela berritasunaren bila, baino ezagutzan dauzkagun pozoari edo metatze lan horri balioa eman gabe. Formakuntzaz hitz egiten ari nintzen. Nola asmatuko dugu bide bat, egunean egun, zientzia didaktikaren zientzia horrek eskaintzen dituen ezagutza horiek, aurrera pausu horiek, nola eraginkortuko ditugu gure klaustroetako formakuntzetan ondoren gure ikasleekin landu daitezen. Ze, alde batetik handago irakasleak datozkigunak nola formatuta datozkigun, baino jakina da eta bidea luze egina dakagu formakuntza etengabeko batean gaudela. Eta ez nuke esango bakarrikan jardun profesionalean, baita bizitzan ere. Orduan, hori horrela izanik, asmatu inbarko genduke, ezagutza zientifikoa eta aplikazio praktikoaren arteko bide hori jorratzen, laguntzen, sustatzen. Bai? Euskara arrakastarako giltzarri. Elementu klabea da hauxe. Gizarte kohesiorako, igogailu sozialerako, euskara arrakastarako giltzarri bat izan da gizarte honetan. Nere galdera da, gaur egun hala da. Alegia, azkeneko urteetan izan dugun bilakaera horren oinarrian egon ziteken hau, gaur egun ere aktibo bada, edo besterik gabe, militantziarik eskatzen ez duen, ni nire seme-alabak D ereduan matrikulatu ditut, nire euskerarekiko militantzia bertan amaitu egiten da. Nik D ereduko nire perfil linguistikoa bi dut, eta nik nire euskararekiko militantzia hementxe amaitu egiten da, irakasle bezala. Edo euskarak beharrezkoa aldu oraindik
eta argi eta garbi daukagu, baietz, beharrezkoa duela. Militantzia aktibo bat, bai familien aldetikan, zein nolako ekosistema linguistiko osasuntxoa eraikitzen dugun seme alabe hoien inguruan, zein nolako eduki tipologiari aurkezten diegun. Mikelek aipatu egin du, ez? Euskal imaginario horrek, ez? Unkitu egiten zaituen horrek, ez? Bide hori irekita eduki behar dugu, irekia dugunok, eta bide hori irekiarazi egin behar diegu, eskaini egin behar diegu, bide hori irekita ez duten hoi. Eta horretarako erakarri egin behar ditugu. Erakargarritasun handia behar du. Erakargarritasun hori lortzeko nola? Batetik, ezinbestean, eta gu hezkuntzako profesionala garen heinean, ezinbestean kalitatezko hezkuntza ereduak eskainiz. Aurrerakoiak deituko diegu, berritzaileak deituko diegu, baino kontuz, 80. hamarkadan erabilitakoak ere baliagarriak izan dakizkiguke. Oraintxe edozeini Martintxo mahai gainean jartzen diezu, euskaraz etzekien bati, eta momentu horretan zerbait piztu egiten zaio. Ez dakit, aixala, tal, eta izen txoro bada, Martintxo, baino badu berezko zerbait. Zertzuen horrek, bere barruan emozio handia zuen, emozio handia zakan. Eta batzuei arrakastarako bide eskaini egin zien. Batzuk, etxetikan zekartenei alfabetatzeko, esateko, euskerak ere merezi du nere aldetikan alfabetatze esfortzu bat, eta etxetikan euskaldun ez gentozen entzako, hoientzako ere, erronka gisa esanez, ondokak egin balin badu, eta hone egiten balin badio, neri ere hone ingoit. Bai? Orduan alde horretatikan, beraz, bide lagunak zeintzu ditugu, ezinbestean ikastetxeak, lehendabiziko eskutik familia ditugu. Familiak ikastetxeak tandem hori sustatu, indartu, parte hartzean oinarrituta koordinatu, eta aberasten ez balin badeu, jaidak hau, ikusi egin dugu, azkeneko 6 hilabete hauetan. Pantailak ireki egin dizkigu, gure etxeetako sukaldeak, gure ikasleen errealidadeetako ikasleen sukaldeekin. Konektatu egin dugu. Erabat inhumanoa den espazio eta entorno batean, virtuala deitzen zaion horretan, konektatzeko balioa eman digu. Zeren beraien errealitatea ezagutu dugu, eta beraiek ere gurea ezagutu dute. Hor, badaukagu aurrera pausu oso garrantzitsu bat. Eta nik uste dut, txanpa hori aprobetxatu inbar degula. Zeren familiak eta ikastetxeak eskutikan egiten dugun bidea, askoz ere emankorragoa da, zeinentzat? Zalantzarik gabe ikaslearentzat. Baina baita ere profesionalarentzat, ze profesionala ze bilatzen du? Bere jardunaren, ongizatea. Bai? Ni nire lana ondo egiten dudanean, ez dakit, ondo sentitzen naiz, ez? Orduan, bide horretan, bide partekatu horretan sakontzen asmatu inbar dugu. Ez da ezer berria. Familia eta ikastetxeen arteko jardun militantea ez da orain asmatzen ari garen kontu bat. Beste batzuk ere, holaxen eraiki egin zituzten beraien proiektuak, bai? Eta horrela aurrera egin ahal izan dute. Beraz, gu hortaz ere bai ikasi egin behar dugu. Eta gero beste eragileak aipatu egin dira. Beste eragileak zergatik? Ekosistema linguistiko osasuntxu horretan, ikastetxearen inguruan ditugun bestelako eragileak, auzogintzan dabiltzanak, herrigintzan dabiltzanak, kulturgintzan, gizarte lanetan dabiltzanak, horiek ere ikastetxearen bidera egarakarri behar ditugu. Nola? Koordinazioa sustatuz, helburu partekatuak adostuz, metodologia berdinak eta helburu horiek partekatuta behar dute. Ez du inolako logikarik, nik ikasgelan lanean ari naizen helburu batzuk, ikasleekin erruz eta tan lan handiarekin ari naizenak, ondoren horiek esparru ingurukoetan isladarik ez izatea. Ez hori eskolako lana da. Hori ezin da gertatu. Beraz, amaitzeko, hemen kontua zein da. Hemen kontua da, diagnostiko zorrotz bat beharrezkoa dela ikastetxeetan, hezkuntza proiektu horren baitan, hizkuntza proiektuak duen ardaztasuna
agerian jarriko duena, diagnostiko zorrotza aipatzen duanean da, gabeziak azaleratuko dizkiguna, ze bestela hobekuntza planik ezin da planteatu. Eta gabezi horiek ez dira bakarrikan eremu soziolinguistikoan adierazi behar edo egin behar, eremu sozioekonomikoan eta soziopedagogikoan ere lan egin behar dute. Aztertu egin behar dugu, zein nolako beharrak dituzten gure neska mutilek. Ikastetxearen barruan. Baina ikastetxea ezin dugu hartu elemento bakun bat bezala. Ikastetxe hori bere gizartearen partaide bat da. Eta gizarte hori, kasu honetan EAE edo Euskal Herria maila zabalago batean, azkenean nire hizkuntz eskubideak bermatuta eduki behar ditut, nik nire ikastetxean egiten dudan lanketaren ondorioz. Bide horretan, nik uste dut, badaukagula zer aurrera pauso eman, eta unibertsalizazioa eta globalizazioaren mamu horretan, ze globalizazioak dakarrena da txikitasun hori alde batera utzi, txikitasun hori bihurtu daiteke, ingelesez aipatzen den branding elementu hori. Alegia, ni globalizazio horretan, ni zerk bihurtzen nau berezi. Zuk euskera ez dakasun horri, euskera zure bihurtzen baldin baduzu, horrek egingo zaitu berezi. Horrek egingo zaitu globalizazio horretan arrakastatsu. Beraz, hori izan daiteke bideetako bat, gure ustez garrantzitsua, euskeraren erakargarritasun bide horretan. Eskerrik asko, Mikel. Eta gaur paper zailena tokatu zaizu. Lehenengo bi galdera hausnarketa hauen. Pentsatzen duen ezela geratuko gauza handirik botatzeko, baina geratzen da. Lehenengo eta behin eskartu kontseiluari gonbidatzeagatik eta orain nengoen inigori entzuten Martintxo dela eta gogoratu dut nik orain dela 51 urte Xabiertzerekin hasi nintzala Gasteizko ikastola baten, eta lotzen dut Mikelen aipamenarekin, Gasteizko ikastola baten Barakaldon jaiotako ume bat. Bi herrik aipatu duzulako. Txantzari eta gero, pizkat eskorra ipiliko naiz orain, ez da? Askotan komentatu dugu gure artean, gure ikasleen euskera ezagutza eta kalitate mailak, azkenengo ebaluazio diagnostikoetan, emaitzak oso eskazak izan direla. Eta ni uste hori larria dela bi arrazoiengatik, bata eskazak izan direlako benetan, baina bigarrena, eta nik uste aipagarriena da, berakada dagoelako. Azken 10 urtetan, berantza egiten ari gara. Eta nik uste hori oso kezkagarria da, bereziki, ereduan matrikulatutako dagoen kopurua gora egin du, eta gure emaitzak arlo horretan bera egin dutela. Orduan horrek ere frogatzen du, ereduan matrikulatuta goteak ez duela inondik inora, ziurtatzen gutxieneko, euskarazko gutxieneko garapen hori, ezta. Nik dut eskuintzera giben artean, gaur komentatu dugu, nahiko adostasuna dagoela ikasleek lortu behar duten euskara mailari dagokienez. Eta lehen hezkuntza amaitzerakoan gutxienez bat maila, eta bibe maila derrigorrezko bigarren hezkuntzan, ezta. Baina egia esan da, helburu horiek oso urrun geratzen dira, ez dira lorgarria gure ustez, eta ereduetan ikasten ari diren ikaslentzako, eta baita ereduan ikasten ari diren askorentzat, nik uste dut horretan, eta ja aurreratzen dut gure planteamendu bat, nik uste dut ezinbestekoa dela, askotan errepikatu dugu, hizkuntza ereduak desagertu behar direla, eta ikastetxe guztietan euskaldun eleaniztunak bermatuko dituen ikaste eredu orokor bat ezartzea, murgiltze eredua, ez da? Balizko lege baten aurrean, desde luego ikastolen elkartearen apostua hori da, ez da? Horrekin ere lotu nahi dugu, gure ustez ikasle guztiek, eta azpimarratuko guztiek, aipatutako euskarazko gaitasun mailik lortu behar dutela, ez da? Herri eta ezigunen arteko realitate soziolinguistikoen artean aniztasun handia dagoela hori nabarmena da, baina gure ustez konponbidea ez da baldintza soziolinguistiko makurragoen dauden eremuetan gaitasunak jaistea. Ez, inondik ere gure ustez, berdintasun printzipioa bermatzeko ikasleek
bueno, maila eta gaitasunak berdinak eskuratzeko, hori izan behar da helburua, bide horretan jartzea, eta, esaldi ospetsua egin da, gutxiago duenari gehiago eman. Hau da, baliabide berezitua jartzea, berdintasun irizpideri mantentzeko, eta guztiak aukera izatea helburu horiek lortzeko, ez da, guretzat oso garrantzitsua da. Ja, gero jarraituko dut pizkat geratu diren zuloak betetzen, eta hasiko naiz ebaluazioaren planteamentutik. Ebaluazioaren planteamentuan, eta behin baino gehiagotan egingo du gauza berdina, gogora ekarriko dut kontseiluak ikasle euskaldun eleaniztunak sortzen proposamenean agertu ziren elementu batzuk. Eta laugarren elementoa, hemen daukat, gogoratzen dut arlo honetan esaten genuela, aurre hezkuntzaren amaieran ikasleen hizkuntzen aurre-ebaluazio glotodidaktikoa egitea. Hau proposamenean mailean jarri genuen, biztan da indarrean ez dagoela, baina horrekin batera gure hezkuntza sisteman beste bat falta da. Eta da, derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan froga bat. Orduan, momentu honetan daukagu ebaluazio sistema bat, bai, emoten digu idei batzuk, egiten dugu LH laun eta DBH bin. Baina, justo, kuriosoki, hasieran eta amaieran ez daukagu. Eta hori gabezi nabarmen bat da, ez dakigulako gure ikasleen ibilbidea zein da, askotan ez dakigu egiten ari garena. Ondo egiten ari garen, ala ez. Gogoratzen dut, derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan froga bat egin zala 2005 urtean, gogoratzen duzu Angeles Institutaren garaian, eta sekulako zalaparta sortu zen, batzak izan zirenak. Eta 2005-etik ona ez dugu egin, eta guk uste dugu hori garrantzi handia duelako, froga horiek egiten direnean, alde batetik badaukagu argazkia, baina beste batetik oso erabilgarria da hobekuntza planteamentuak egiteko. Guk, desde logo, guztio bezala, ulertzen dugu ebaluazioa, hobekuntzarako bide bezala, ez da? Lehenengo gabezi bat hori aipatu nahi nuen, aipatu ez delako, ez da? Eta gainera jasota dagoelako kontseiluak bere garaian egindako proposamenean, ez da? Bigarren bat, hau nik uste dut bai aipatu dela, baina sakondu nahi dut horretan, ez da? Azken urteetan Euskararen erabileran eskola komunitatea eta era orokorrean esaten dute, motibatzeko ekintzak, sugestioa eta diskurtsoa indarra galdu dute. Hori nabarmena dela. Eta barriro ekarriko dut gogora, zer esaten genuen kontseiluko proposamenean garai hartan. Lehenengo puntua zen gainera. Eleaniztasunaren izaera eta ezaugarriak jendea hartaratuko dituen diskurtsoa zabaltzea. Hizkuntzen irakaskuntza eta ikaskuntzaren planteamendu berri horretan, euskarari lehentasun emotearen abantailak eta aldoenak azpimarratuz. Nire ustez, azken urteetan, horretan ez gara finibi. Eta nik uste guztio dugula erantzukizuna eta aitortu behar dugu. Eta nire ustez galdera batzuk hor bota behar ditugu eta gure buruari egin era oso kritiko batean. Eta esango dizut. Euskarari normalizazioa hezkuntzan erronka lortutzat jo aldugu. Nik uste batzuetan bai. Pentsatu dugu orain dela 10 urte iaia guztia eginda zegoela edo gertu geundela. Bereziki, etengabe ikusten genuelako, ereduan matrikulatuta zegoen ikasleen kopurua gora egiten zuela etengabe, eta nik uste hor, erlajazio bat ekarri duela guzti hori. Eta nik uste horrekin kritikoak izan behar du. Eta horren ondorioz, urte batzuetan euskara gure lehentasunen artean egoteari utzi diola. Gure hezkuntzaren eraginen arteko eztabaidetan, beste gai batzuk egon dira, euskarari kendu diotena tokia. Nik uste hori aitortu behar dugula. Eta orain ikusterakoan emaitza hau, nik uste dut, autokritikoak izan behar gara eta izan behar dugu, barriro ere euskara lehen plano horretara eraman behar dugula. Beste kontu bat. Nik uste dut, hezkuntza sistemako ikasle askok, amaitzen dutenean daukate, nola zeko nuke, maila nahiko bat. Hau da, zertarako balio zai, euskaraz esaten den guztia ulertzeko, telebista piztuten dutenean ulertzen dute, ere emoten diete euskarazko irakasgaiak gainditzeko, baina maila hori askotan ez da nahikoa euskaraz bizitzeko. Ez da nahikoa euskaraz bizitzaren arlo guztietan abiltzeko. Gure ustez horretarako maila handiago bat behar da. Maila handiago behar da, errestasunez hitz egin ahal izateko, gustora, lasai, pizkate, zurea izatea, ez da? Eta honetan, nire ustez, erlajazio bat ere egon da, ez da? Eta gizarteren zati bat seme alabak
derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan nahikoa horrekin konfirmatzen dira. Eta askoren erreflexioa da, bueno, badaki. Eta gero gehiago behar badu, ikasiko du. Baina momentuz, amaitu duenean ikasketak, euskara badaki, ulertzen du, egin du ikasketak bere duan eta irakasgaiak gainditu du, eta nik dut ere, elemento bat daukagula, ezta. Guk askotan esan duguna, ezta, guretzat, hezkuntzako ikasteredurik euskaldunenak, agian inkluso murgiltzu ereduak ere, ez dute zer asko balio euskaldun aktiboak sortzeko orduan, hiztun horien hezkuntza euskalduna ez baldin bada, ezta. Guretzat euskalduntzeko euskeraz ezagutzeaz gain, euskal gizartean sortu edo eta gokitu diren kultura adierazpenak, nabarmenak bereganatu behar dira. Eta horretarako ezinbestekoa da euskal kurrikuluna. Guk askotan lotzen dugu, ezta? Euskalduntzeko, euskaldun aktiboak sortzeko, gure ustez garrantzi izugarria du euskal kurrikuluna. Askotan, gura neraben artean ikusten dugu, badagoela garai bat, aitortu dezagun, euskararekiko desapego punto bat dagoela, adinaren arabera. Nio lortzen badugu ikasle horiek barneratzea, euskal kurrikulunak moten duen idei horiek, nik uste dut, gero beranduago, berreskuratzeko hasia dagoela, ipinita eta hori garrantzi handia dauko, ezta. Eta gero, askotan esaten duguna guztiok, ezta, hezkuntza sistema ez dela errudun bakarra, ezta, nik gaur hemen ekarri dut, denak ezagutzen dugun hori, soziolinguistika klusterrak egindako ikerketa horretan, eta hor, agertzen zen, ezta. Gazte gisa ezaugarritzen dituzten elementu horietan, euskerak presentzia txikia dauka, hori da gazteek esandakoa, ezta. Sare sozialak, ikusentzunekoak, musika, moda, kirola, kuadrilla lokala, diskoteka, jaia, zuma goza. Guzti horretan, gazteek esandakoa, eta gazteek zer esaten dute. Beraiek lotzen dutela euskera familia, familia euskalduna dutenek, eta eskola. Eta hortik kanpo, ikusten duguna da, euskal kultura bereziki ozeano batean urtanta bat badela, ezta. Honetan azken aldian bai esaten duena da, zorionez azken aldian bintzat di oso komiki zalea naiz, euskarazko komiki gintza azkenen urteetan oso indartsua dagoela, baina, edozein kasuan, egia dana da, urtanta bat dela, eta nik uste dut soziologia kluster horretan agertzen dena oso kontutan hartzen dugula pizkat estrategiak bideratzeko, ezta. Hortik aurrera irten bideak edo proposamena, guretzat oso kezkatuta gaude euskararen kontuarekoin, azken urteotan lehentasunezko kontua da ikastolen elkartearentzat, 7. batzarra prestatzen ari gara eta horretan pisu izugarria izango du, haingat programa eta estrategia aurreikusi ditugu hori aurrera eramateko, ikastola batzuetan pulumpa programa bultzatzen ari gara, pizkat gazteeko euskarari emozioen bitarte hurbiltzeko, Mondragon Unibertsitatearekin UESIrekin elkarlanean lantzen ari gara egitasmo bat, baina hortaz haratago eta bakoitzak egiten dugunari hortaz haratago, nik uste garrantzitsuena dela elkarlana. Nik uste elkarlana hezkuntzako eragile guztion artean eta euskalgintzako eragileen artean, eta bereziki hoien artean kultura arloan dabizenekin, nik uste hor bide berriak asmatu behar ditugu. Nik uste guztiok eta lehen Lourdes ere komentatu du eskola publikoan lantzen ari diren gauza batzuk, nik uste guztiok ari gara ikusten honekin, bestearekin, eta ez hori konpartitzea pizkat, formula egokienak edo berezienak ikusteko, ezinbesteko kontua dela. Eta gero, beste elemento batzu, ez dakinik hizkuntza proiektuan luze aritu zaretenik azpimarratzea esan duzuenan, ez dut hori argi dagoela. Hizkuntza proiektua gauzatzeko behar diren beste baliabideak ipini behar direla, hori uste eta administrazioari komentatu behar diogu, hori elemento klabe bat dela. Eta gero, hizkuntza proiektua nire ustez familiek babestu behar dut, ez da hori garrantzi izugarria duela, ez da, seme-alaben garapen eleanitzaren aspektu guztietan familiak implikatu behar dira eta proiektuaren protagonista sentitu, nik uste hori garrantzian dira. Eta hori eremu guztietan, nik uste dut askotan hezkuntza badauka erritmo bat, baina eskolaz kanpoko jardueretan aisialdian eta nire bereziki oso ezagutzen dudan eremu bat kirolan oraindik ere atzean gaiz. Eta hori nabarmena da, eta horretan lanketa behar da, ezta. Beste elemento bat oraindik ere landu behar dena nire ustez berezikita da
ikasleen arteko harremanak euskeraz izatea hori lortu behar dugu. Ni uste hori ezinbestekoa da. Baina beraiek egin behar dute autori. Beraien emozioen bitartez, beraiek da pizka jorratu behar dutena, eta hor, gu bideratzaile lanak egin dezakegu, baina horretan, lortu behar duguna da, beraiek ikus dezaten euskera bere garapen pertsonalerako oinarrizko elementu izan daitekela, eta dela. Eta nik uste horretan, bideratu behar dugu. Esaten dugu askotan, foko altzatu ere, eta gure inguruan dauden elkarte eta eragile desberdinekin elkarlanean aritu ikastetxe bakoitzak, ikastola bakoitzak. Inguruan ditugu kulturre taldeak, dantza taldeak, bertsozale taldeak, euskeraz aritzen diren taldeak, ni uste dut elkarlan hori ezinbestekoa da, pizkak sortzeko giro orokor bat, ezta? Eta gero ere familiei ikuspegi orokor batetik, baina gero familia bakoitzari ere eskatu behar dugu lan bat, pizkat euskararen bultzatze horretan bere aletxoa ipintzeko, ezta? Oso garrantzitsua da, txiki-txikitatik, euskal kultur produktuak pizkat beraien artean zabaltzea, eta sortzea giro bat, hori guztia aurrera egiteko. Eta, honekin, izte. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen hausnarketak partekatzeagatik, eskatu dizuegu ariketa bat egiteko gaur egun egoera nola ikusten dezuen, eta noski atzera begirada bat ere bazan, zalantzari gabe alperrik ez direlako pasa urte hauek, eta eskertzen dizuet ere, Mikel eta Inigo batez ere, ekarri duzuelako lehen egindako ibilbide hori aurrera. Eta ez izan beldurrik gauzak errepikatzeko, ideiak errepikatzeko, ikusten duzue, hamarkadak pasatzen dira eta sensazioa bada, behintzat emaitzak ikusita, aurrerapenak ez doazela abiada berean behintzat. Orain, ondo iruditzen mazaizue, aurrera begira jarri nahi zaituztet, bai? Ja agertu dituzue, hainbat elementu, eta orain proposatu nahi dizueguna da, dugun egoera honetatik norantz abiatu gaitezke, zer egin dezakegun. Nola ikusten ote duzuen etorkizuna, hori da interesatzen zaiguna pixka bat. Hemendik aurrera proposatuko dizkizuegun, beste bi galdera hauetan. Lehenengo galdera izango litzateke, eta, gure erronka da pixka bat hau elkarrizketa moduan edo jutea, horregatik ez diot inorri txanda emango, animatzen dana, az dadila bere iritzia botatzen, bale? Osasunetik hasi, eta gure bizitzako ia esparru guztiak tindatu dituen krisi eta larrialdi garaian bizi gara, gure belaunaldiak sekula ezagutu ez dituenak ikusten eta bizitzen nahi gea, eta eziguneak ere hitz egin behar izan ditugu, eta ikasleak 6 hilabetez eskolari gabe egon dira. Hizkuntza alorretik begiratuta egoera guzti hau, kontuan izanik, oso ongi aipatu duzuen bezala gehienok, neska mutila askorentzat eskola dela euskararekin duen harreman bakarra, aurrikus dezakegu euskararen ezagutzan galera izugarria ekarri duela pandemia egoera honek. Hor dago, gainea, etengabe aurrez aurreko eskolen etetearen etengabeko itzal eta mehatxu hori, ezta? Ote du lekurik zuen iritziz aipatzen dizudan testu inguru alrebez honetan. Pandemiaren eraginez hezkuntza arloan hartutako neurriek eragindakoari aurre egiteko urgentziazko neurriak hartzea. Beti ere, gaur mahai ingurua planteatu dugun euskararen ezagutzaren universalizazioaren alorrean. Hor usten dizuet galdera. Nik guen dela demora gutxi idatzi de zerbait eta esaten nuen euskara deskonfinatu egin behar dugula, ez da? Deskonfinatu egin behar dugu euskara. Zergatik esaten dut hori, ez? Esaten baldin badugu ikastetxeetan dela euskararen erabilera handiena, ze hezkuntza formalean euskaraz egin beharra daukazu, eta orduan,
Euskalduna dena, area joaten dena eta gero konfinatzen dena etxean, da euskalduna baldin badira gurasoak, euskarak ez du izango inungo eragin negatiborik ez, jarraitu egingo du. Baina arazoa da eskolatik kanpo etxea jun eta inork euskaraz ez jakitea. Nik horri eta zailtasun hori izan dugu. Naiz eta baliabideak izan, online ez da gizara, hori nik alaxe ikusten dut ez. Gero, nik esango nuke ikastetxeei ardura eskatu behar zaiela. Nik ez dut ulertzen irakasle bat Euskal Herrian euskara ez dakina. Ni badakit askok entzundakoak izango direla, o entzuntetuntenak nire kontrajarriko nik Euskal Hezkuntza sisteman euskalduna behar ditu. Hori horrela izan da, eta ardura eskatuta, nik baita ere politikari esango nieke, utzi pakean guri lana egiten. Helburua jarri. Politikarien, hezkuntza sailaren lana izango da, helburua jartzea, eta gero eskatzea. Ebaluaketak egitea. Esan ditu. Ezta? Kolduk. Baina utzi lan egiten, ze toki guztietan lana ez da berdina. Nik hirugarren gauza esango nukena da, formakuntza. Irakasleok pentsatzen dugu badakigula dena. Eta ez da horrela. Ez da horrela. Beti ikasten. Beti saiatzen, hobetzen. Laugarrena, hemen asko entzun dut, familia. Familia egin behar du familia. Kontuz, familiari asko eskatu. Zer, bestetan guri ere eskatzen diguten, ez da, jode, dana eskolak egin behar du. Kontuz. Familiek mugak dituzte. Eta ez bakarrik euskara dakiten ala ez. Mugak dituzte baita ere denboran. Kontuz. Nik ere hortan, eta ados nago esan den guztiarekin, baina nire buruari esaten diot. Kontu. Habe zer eskatzen dugun. Gero, euskararen balioa. Neri 80ko hamarkadan euskaldunak askoitiarrak esaten zidaten, helduak, ez mutilak. Bai, motel, euskarak zertako balizaiak. Eta zergatik esateiak, hori? Eta bai, hartzen diet urola trena, zumarra garaiatzen hauk, eta geltokia utzi, urolako trenekoa, eta juten naiz Renfera, bere parean zegoena, tan erderaz inberdi bestela etzepkiat ezer egiterik, oain ez da egoera hori. Baina, nolabait nahi dut, euskararen balioa. Oain inglesaren balioa igual gehiegi dago, frantsesa, txinoa, alemana, euskararena. Eta hor, baita ere badaukagu zerregin handia. Nik ikusten dut hor. Eta gero ni beti keska bat, norbatek entzuten dunak, ni baino asko dakinak esango du, honek kakanazte bat zaten. Ni parte hartu nuen, 80 Miñanon egin ziren ba, hor ikerkuntza batzuk ereduak kentzeko asmotan eta Iztueta sailburua zela, 2008an, 7an, ez da ginola izan ziren, eta ni talde glododidaktiko taldean egon nintzen, ez? Eta han, entzuten dituen pedagogoei, kanpotik egarritakoei gauza bat, eta guk jarri nahi genituen helburuak beste gauza bat. Inoiz ez genituen ustartzen, ez dakit, helburu linguistikoa genituen, helburu politikoa genituen, porque nik usten dut, euskarari ere, eman diogula, izugarrizko, zaplastekoa erabili digunean partidismoaren ideologiaren ingurutik. Nik adibidez hemen daukat, ama hezkuntzaren trataera inoiz ere ez dut entzuten inun, nola tratatu behar dugu ama hezkuntza? Zer egin behar dugu guri etortzen zaizkigun, kanpotik etortzen zaizkigun neska mutiloiek hezkuntza, gure hezkuntza sisteman sartzen ditugu, eta nahi dugu, euskara ikasten hasi behar dutela. Eta ni nahi dut euskara ikasi dezatela, jakin dezatela, baina nola ustartu hori ama hizkuntzarekin batera. Hor baliabideak kristoan jarri beharko genituzke. Nik hortan dauzkat izugarrizko galderak, eta ordutik atera nintzen galdera horiekin. Ikusten dituen, ze helburuak zeuden politikatik,
euskal hezkuntza sistematik, eta hau egin behar deuta, batzuk esan ez. Ama hezkuntzarekin hasi eta 8 urtekin hasi da dila euskera ikasten, ez dakit zer. Beste batzuk, segitu hasi behar du, sartzen denean, Aizu, benga! Nun dago hori? Eta nik ez dut ikusten, inun idazten denik horretaz, edo behintzat hausnarketa orekatsu bat egitea, geuron artean ere. Ez dakit, bildurra dan, baliabide asko jarri behar direla, ezitzaile izugarri pila jarri behar direla, eta adibide sentzillo bat jarriko dut. Errumaniarra, musulmandarra, ez dakit etortzen zaizu, ikastetxera, gertatzen zaizu. Además, ikasturte hasi eta 10, pum! Via fax etortzen zaizkizu, eta esaten duzu. Bueno, oso ondo. Ez daki gazteleraz, ez daki euskeraz, eta inglesez ere ez. A ber, nola egin behar dugu? Eta, milagroak egiten dituzte gure zitzaileek, Milagroa. Bueno, kristau eskoletan bai. Ez. Milagro ez, da nahi deteman balorea, haizu, Tori, egin lana. Ostras, Pedrin, ez da? Orduan, nik ez dakit, nahasketa bat egin dut, baina esan egin nuen, nolabait, pandemia dela deskonfinatu, baina gero horre erronka batzuk, izugarriak eta zer egingo genuken. Nik oso generalidadea jo naiz, Oain esango bazen idate. Haizu, eta balio hori nola landuko zenuke, eta... Beste gauza da. Aurrera ziago egingo dizuet beste galdera bat. Orain igual gehiago urgentziazko neurri horietaz, ez? Utxune bat egonda, eskolara etorri ez diren hilabete horietan, utzi behar dugu hori horrela pasatzen, edo urgentziazko neurri batzu jarri behar ditugu nolabait utxune hori aintzat hartuta? Egiten ari da, urgentziazko hori egiten ari da. Esan nahi dut, urgentziazko hori martxoaren 13an hasi zan. Urgentziazko eskuhartze hori profesionalok egiten hasi ziran martxoaren 13an, zituzten baliabideekin. Urgentziazko hori egiten ari gera. Zergatikan, urgentziazko gizarte batean bizi garelako, beharrak urgenteak direlako. Baina kontuz honekin, urgenteak garrantzitsua ikusmiratikan lausotu egiten ote digun. Zeren bai, efektibamente, urgentziazko hori abordatu egin behar da, erantzun egin behar zaio, erantzuten ari zaio, esfortzu haundi batekin, irakasleeria egiten ari den esfortzua, kontuz, noraino jasangarria bihurtu dezakegun 20-21 ikasturte honetan. Zeren daukaguna eta ez daukaguna ematen ari era klaustroetan. Eta ekainaren 30 urruti dao. Baina martxoaren 13a oso hurbil daukagu. Zeren bizipen horietatik ari gera. Eta lehendik ere eginiko esfortzua. Ze hau, ez dator egoera ideal baten gainean eraikitako egoera kritiko bat, ez. Dagoeneko egoera zail batean geunden horren gainean bestelako zailtasun bat jarri zaigu. Eta orduan diagnostiko hori, zehatz hori, zorrotza behar du izan, ondoren garrantzitsua den horri aurre egin ahal izateko. Eta gure ikuspuntutikan, eta hau partekatua da, gure ikuspuntutikan, argi daukaguna da, gizarte eredu aurrerakoi baten mesedetan lanean ari garela. Ekitatiboa izango dana, kohesionatua izango dena, aukera berdintasunean oinarritutakoa, ikasle kritikoak sortuko dituena, eraiki edo erakutsi edo partekatu, zer nik ere, honetan, esan nuke, irakasleok ere askotan daukagula lerro bakartasuna, ez da? Norabide bakartasuna. Eta gu ere, irakasleok ere, ikasi egin dugu. Izugarri ikasi egin dugu. Hilabete hauetan. Izugarri ikasi genuen bezalaxe, edo ikasten ari garen bezalaxe, gure jardun profesionala hasi ginenetikan. Zeren gurea ere ikaskuntza bat da. Irakasle gainen einean, gu ere ezagutzan, haundiago bat, edo zabalago bat badaukagu. Baina hori ere bai, haunditzen juten gea ikasleen aniztasun horrekin lanean aritzen garen aldiro.
Hor oso garrantzitsua, urgentzia zein, momentu honetan, bi esparru ditugu. Bata da digitalizazioarena, eta digitalizazioaren eremua euskaldundu egin behar dugu kalitatezko baliabideekin, batzuk sortuak dare, batzuk sortuak ditugu, baino beste batzuk ere sortu egin beharko ditugu. Inguruan ditugun sormenerako gaitasun guzti horiek aktibatu egin behar ditugu. Kulturgintzakoan, herrigintzakoan, kiroletakoan, zientzian, artean, guzti horiek eraginkortu egin behar ditugu. Bertan dauden sormenezko pertsona oso balidoak ditugu. Eta horiei atera bidea eman behar diegu. Modu horretan elikatuko dugu urtanta den txiki hori. Modu horretan kalitatezko produktuak eskaini ahal izango dizkiegu gure neskamutilek beren euskal imaginario hori elikatu dezaten. Hori bat, da, beraz, digitalizazioa da bat, eta bestea, ezinbestean, euskararen normalkuntzarena, baina euskararen normalkuntza eta gaitasun komunikatiboa. Zer hemen, kontutan eduki behar deuna da, euskara ez da soilik arlo bat, ez. Euskara tresna bat da, komunikaziorako tresna bat da. Eta komunikazio tresna bat deneinean, komunikazioak berezkoak dituen gaitasunak ere euskararekin bilakatu egin behar ditugu. Proiektua aipatu da lehen. Hemen, eleaniztasuneko proiektuak planteatzen baldin baditugu, ezin uler daiteke euskaran eskutitza lantzearena, erderan la carta eta ingelesez edo frantsesez la lettre. Ez du inolako logikarikan, ez? Ezagutza bat da, eta ondoren erabiliko dituzu ezagutza horretarako klabe ezberdinak. Klabe euskerazkoa, frantsesezkoa, erdera gaztelerazkoa edo ingelesezkoa, bai? Orduan, bi esparru horiek, bata urgentziaren ikuspuntutikan, digitalizazioa, baino digitalizazio aberatsa euskararen ikuspuntutikan, eta euskararen formakuntza bera ere, sortu diren gap horiek, sortu diren gabezi horiek konpentsatze aldera. Zeren horiek ere erantzun egin behar dira. Eta horretarako bi aukera ditugu. Bata, baliabideak, dakigu nola dauden, eta horri aurre egiten ari gera klaustroetan, baina horrekin batera sormena ere bai aplikatu egin beharko genikioke. Bueno, ni lehenengo eta bain, uste dut, gauza bai azpimarratu nahi dut, pizkat pandemiarekin gertatu dena. Eta ez da, nire ustez, ezin dugu ahaztu pandemiaren aurreko egoera euskararen hezkuntzan oso txarra zela. Eta nik uste dut ezin diogula jendeari pentsarazi euskarak irakaskuntzan gaur egun duen egoera pandemiaren ondorioa dela. Nire ustez, ideia hau arriskutsua da, ez da? Egoera bazetorren, eta lehen esan dakoa. Azken 10 urtetan, beradakada bat egon da. Ezin da ukatu, azken finean, hilabete horiek oso gogorrak izan zirela, bereziki euskara etxean ez zuten ikasleentzat eta hori ondorioak izan duela, ezta. Baina bestalde batetik nik uste dut ikusi duguna da pizkat aurrez aurreko hezkuntzari bueltatu garenean da irakasleen aldetik ilusio bat egon dela, ezta. Ilugutazio eta motivazio bat pizkat barriro ere hezkuntzari aurrez aurreko hezkuntza horri bueltatzeko. Eta nik ere goraipatuko nuke ikasleen jarrera, ezta. Nik uste dut ikasleek ere momentu honetan beste jite batekin joaten ari direla ikastetxetara. Ni besteak beste nerabe bat daukat oraindik ere etxean, eta ikusi dut, eta nik uste dut hori nabarmena dela. Azken finean, beraientzat hilabete horiek oso gogorrak izan ziren, eta momentu honetan, neurri gero eta zorrotzak dauden momentu honetan ikastetxea, altxor bat beraientzat, pizkator, bere sozializazioaren zati handi bat egiten dutelako, eta nik uste dut, aprobetsatu beharko genukela, lehen aipatu duguna, lehen esan du 24 ordu eta 6, baina, karo, momentu honetan horrela da, oraindik ere horrela da, baina eske 18 horietatik, askok eta asko ja mugatuak dira beraientzat, kirola pikutara joan da, aizuela pikutara joan da, eta momentu honetan hezkuntzak duen garrantzia, kuriosoki inoiz baino handiagoa da,
gauza guzti hauek aurrera eramateko, eta nik uste dut, momentu honetan, aktibo bat badaukagula, eta nik uste dut, arlo emozionala, eta askotan aipatu genuen, goratzen duzu, pandemia nola, lehenengo egunetan, denok ari ginen, ia mantentzen badugu maila, eta gero konturatu ginen, kontuz, agian eskatzen ari gara gauza bat, eta eskatu behar duguna da, lehenengo jakin behar duguna da nola dauden etxean, eta arlo emozionala da du. Hori, hasierako hanka sartxo egin genuela guztiok, eta gero konturatu ginen, nik uste jarraitu behar dugula arlo emozional hori lantzen. Oraindik ere, ez da pasatu hainbeste denbora, eta oraindik ere, barnean badaukate beldur hori, ez da, garaie haietara bueltatzearena. Eta nik uste hori bideratu dezakegula Euskarara era inteligente batean. Horregatik, nik uste emozioen bitartez lanketa hori egitea, momentu honetan oso aproposa dela, ez da, badaukagu, zoritzarrez, aurkari potenteak, esaten du, lehen aipatu dudan guzti, baina horietako asko orain desagertu dira, justu tarte honetan, ordan, bueno, bada garai bat. Gero bai, hori, digitalizazioaren aipatu duzu, hori, ustez, gehigarri egingo dut, guretzat ere horretan apostu izugarria daukagu, gure kasuan ikaselkarren bitez, eta uste dugu, hor bi eztabaida nagusiki daukagu. Nik uste alde batetik da, dano bizitzen ari garenak gizarte honetan, software librea edo bestea, edo plataforma handiek, nik uste hori eztabaida hori oraindik ere emon behar duela bide bat eta oso sakona izan behar dela, eta bestetak zer nahi dugu egin digitalizazioaren bitartez. Eztabaida hori uste dut hezkuntza adituen artean oraindik ere mahai gainean dago, baina ezin bestean hori mahai gainean dago eta horreri bidea emon behar dugu. Ikusi duguna da gainera, pizkat prestatua egon direnak arlo horretan, pandemia asko zer hobeto eraman dute, errezago izan da beraientzat, hezkuntza prozesuarekin jarraitu. Eta horrean nik uste hori elemento klabe bat, eta nik uste orokorrean ikusten ari garela hortik badagoela bide bat, eta bide hori jorratu behar dela. Naiz eta oraindik ere argi dagoena da aurrez aurrekoa irakaslea aurrean egotea horren garrantzian nik uste dut inoiz nabarmena izan bada oraingoan oso argi ikusi dugu. Eta gero ja, Mikele komentatutako elemento batzuk, jatorri atzerritar duen ikasleen gaia, ezta? Nik uste dut hor apostu izugarria daukagu herri bezala. Ez bakarrik hezkuntza arloan, baizik eta herri bezala, eta nik uste dut klabe bat emon duzula, eta dano badakigula. Baliabide izugarriak behar direla hori aurrera ondo eramateko. Eta nik uste dut administrazioaren aldetik horrekin beldurra dagoela. Egia esan da, gaude fase oso bitxi batean momentu honetan, pandemia dela eta, azkenengo 7 hilabetetan oso bitxi etorri dira, ia bat ere ez, hori berakada bat egon da, eta ez dakigu hurrengo hilabetetan nola ze eboluzio izango den, baina logikoki etorriko da momentu bat, non barriro egongo garen egoera horretan. Eta nik uste horretan, estrategiak definitu gara gura, ezta? Nik uste momentu honetan, nola aipatu zu, ostiraleko fasa, ez da? Dinota, erabiltzen den jerga hori, bialtzen dizute fasa, hau da umea, eta astelenean agertu da hortik. Nik uste dute horrekin, horretan guztiok nahiko garbi duguna da, aurreko fase bat egon behar dela, hizkuntzaren ikuspegitik egokitzeko hemengo egoera, eta nik uste dut zuzenean bidaltzea, maila handienetan larriagoa da. Nik uste hor planifikazio bat egon da, guk lanketa bat egin dugu pizkatori ere jaurlaritzari proposatu, suposatzen guztiok hori dugula buruan, hizkuntzaren ikuspegitik ezin direla ikasleak ez gazteleraz, ez euskeraz, ez ingeles, ez jakin barik agertu gela batean, eta hori behar duela, Katalunian egiten ari dena, autostut ere Madriden ere, eta igual beste leku batzuetan ere, olako egokitze fase bat nik uste hori landu behar dela, ezta? Eta, momentuz, onarte. Bai, nik oso motz pixka bat esan dudan, ez? Euskararentzako presentzialitatea oso garrantzitsua da, hori bai dela urgentea, eta momentu honetan bermatuta daukago, eta badirudi bermatuta egongo dela, baina importante da baita ere presentzialitate hori alden zabalena izatea. Osea, diot, goizetik hasi, arregatik hasi goizeko 7:00, eta arratzaldean hori luzatu behar dugu, hori lortu behar dugu. Parte hartzaren esan dudana bezala, momentu honetan eskolak, ez daude irekita familietzat, eta hori oso importantea da, hori urgentea da hori ere irekitzea, aurretikan komentatu dudanatikan. Eta gero baita ere, errekuperatzea galdu ditugu nahin bat zera, barnetegiak, eta ez daude, momentu honetan ez dute funtzionatzen, eta horiek
da, momentuz, urgentea da, errekuperatzea geneukana behintzat, ez? Eta behin hortikan abiatuta aurrera begiratu, ez? Claro, ezin gara egon beti pentsatzen, ez dakit, ezin gara egon pentsatzen, ez dakit, momentu honetarako hezkuntza bataz, baizik eta etorkizunera begiratu. Eta ni horretan Koldorekin ados nago, ez? Euskararen kontua, igual, hori, deredua gerota, bueno, beti egon da etengabe zera egiten, ez? Gero eta ikasle gehiagorekin, dar pixka lasaitu egin gara euskararen kontuarekin, eta hori behirutzei dela lehen planura etara behar dugun kontu bat dela. Eta, bueno, gustatu zaitez, brandinaren kontua, arrakastarako giltza hori, ez? Uste dute pixka bat ideia horretatik zera eginda lortu behar dugula euskara izatea, bueno, hizkuntza erakargarri bat, ez? Kapotika datozen entzat, edo bintzat afektiboki erlazio hori ez dakaten entzat, ez? Orduan pixkat hori komentatu nahi bai. Guk pandemia dela eta oso keskatuta ibili ginen virtualizazioaren inguruan, ez da. Guk ebaloketa bat egin genuen ikastetxe guztietan. Osea, biluztzik jarri eta esan, bueno, zer dauzkagu, ze indargunea dauzkagu eta zer utxunea dauzkagu. Ze hau geratzeko asmotan da, ez da izango presentzialia dango da, baina hainbat. Eta nik usten dut urgentea dela benetan egiaz, ikastetxe guztiok eta ezitzaileok ez da, zuzendaritza taldeok eta bar izatea. Bueno, indargune dauzkagu, utxune dauzkagu, beharrak ditugu, eta ebaluazio horretatik ze presak eta korrika ebiligea, eta kriston lana eginda kontuz, nik horren kontra ez nago, ez da. Nik hori bat. Bestea oso, bueno, se supone esango lukez, kurrikulumaren egokitzapena. Nik usten dut, ni oain ez nago irakaskuntzan, ez? Kudeaketan nago, baina ni izugarrizko larritasune izango nuen irailean jun ikastetxera eta nire ikasleak nola etorriko dira. Aurreko ikasturtean noraino aliatu dira, eta ni zordiet leialtasuna nolabait esateko, jode baizu, zurekin hasiko naiz momentu honetan lanean. Kurrikulumaren egokitzapen baten inguruan. Eta nik usten dut, sinistu nahi dut egiten ari garela, ez da? Egiten ari garela. Baina hori beharrezkoa da bestela, frakasoak izango ditugu. Ze, bueno, hemen etzan egin beste autonomia erkide batzutan bezala, ez? Bueno, aprobo general. Uste hori hankasartze bat dela. Egokitu, ebaluatu, baina gu ere bai. Ni beti esaten dut, gu ere bai. Irakasleok ere bai, ebaluatu. Nik zer egin diat ondo eta zer ondo egiteko zer beharra daukat. Eta eskatu. Ikastetxeetan, zuzendaritzatai eskatu. Hau, beharra zaukea gu, zaukeat. Zertarago, nolabait, erantzun profesional bat emateko, zordiegulako ikasleei gure profesionaltasuna, ze jokoan dago beraien porrota. Hori izugarrizko responsabilidad edo ardura daukagu, ez? Ez dut, dinote, hildo horretatik kurrikulunaren egokitzapen kontu horrekin hori garrantzi izugarria duela. Nik uste dut, orokorrean lehentasuna izan dugula osasun eta segurtasun neurrietan. Eta horretan asmatu dugu eta nik uste dut lan izugarri hona egin. Baina gila dena da, bi lan horiek aurrera eramatea da, hezkuntza prozesa aurrera eramatea, eta segurtasun eta osasun neurriak aurrera eramatea, hori irakasleei sortu jake nekea. Eta nik hasieran esan dudana, hasierako ilusioa, voltatzen zara, baina ikusi beharko dugu, nola beltzen gara abendura, nik uste dut hor egon behar gara oso adi, hori ikusteko. Eta gero, hausnartu beharko dugu, aztertu beharko dugu kurrikulunaren gaia, ez da? Horretan ere, nola heltzen dira gure ikasleak. Eta nik uste dut gainera orain gertatu denarekin ere, hor, bueno, beraien buruan ere aldaketa batzuk egon dira, ez da? Beldurrarena, barrirotzea, bueltatzearena. Eta orduan, kurrikulun egokitzapenena nik uste dut gure agendan egon behar dela etengabe, eta hausnartzen eta aztertzen egon bara etengabe jakiteko momentu baten, agian olako neurriak eta arlo emozionalari gero eta espazio gehiago emotearena nik uste dut hori ezin dugula baztertu. Eta kontu zibili behar gara, ze logikoki, hau sare guztietan gertatzen dena, da daukaguz irakasleak nahi dutena, lortu helburuak eta guzti hori, eta helburu konkreto jakin horiekin oso tematia daudena. Nik uste dut hori aztertu behar dugula batzada,
egon daiteke arrisku bat ikasle eta irakasle asko krak egiteko. Eta ni uste dut horretan, nik uste dut, bueno, pasa direla hilabete bitxi gora bera, baina oraindik ere Gabonetara heltzeko hilabete bat falta da, eta nire ustez orain dator zatirik igual komplexuena. Ados. Hor badaude adostasun bi guztiok partekatzen duguna. Batetik ikastetxea arnasgunea dala, arnasgunea zaigu bai profesionaloi, zalantzari gabe arnasgunea zaie gure ikaslei dituzten beharren erantzuna bertan jaso eta bermatu egiten zaizkielako. Bigarren adostasun bat dago, eta da krisi sanitarioaren gestioan gure zuzendaritza taldeek beraien jardunaren 150% ematen aritu dirala, eta aurreikusi dezakegu ere hortan arituko zaizkigula, baina pedagogiaz noiz hitz egingo dugu. Ditugun behar hoiei metodologikoki nola aurre egingo diegun, noiz hartuko dugu eten bat, noiz partekatuko ditugun ezagutzak, esperientzia arrakastatsu handiak ditugu gure sareetan. Eskola publikoaren sarean, euskalduntze prozesuan arrakastako esperientzia zabalak daude. Pedagogiaren ikuspuntutikan berrikuntza metodologikoetan berrikuntza zabalak daude. Eta gainera, bermatuta, lehen aipatzen zen ebaluazioaren, ez da, ebaluatuta daude. Zergatikan dira arrakastatsuak, beraien ikasleriaren emaitzak hobetu egiten dituztelako. Horregatikan ordaindu egiten diote. Horretara datoz familiak gure ikastetxeetara. Beraz, noiz emango diogu tarte bat, errealidade berri honetan daukagun gizarte berri honen behar berri hoiei nola aurre egingo diegun. Porque aurreko erramentekin ari gea, aurreko tresnekin ari gera, aurreko moldeekin ari gera, baina adostu egiten baldin badegu gizarte berri baten aurrean gaudela, beharrak ere berriak izango dira. Beraz, noiz hartuko dugu tarte bat diagnostiko egoki bat egiteko, eta diagnostiko horretatik ateako zaizkigun pan, hauetan fijatu egin behar gera, eta hauetan tresna hauek aktibatu egin behar ditugu. Zeren azkeneko helburua beti berdina da. Ikaslearen arrakasta. Hori da gure jardunaren oinarria. Orduan, hartu ezagun arnasgune horiek babesteko hartu beharrezko neurriak, eta hartu dezagun baita ere tarte bat behingoz pedagogiaren inguruan ditugun elementu berri horiek hortaz ere aritzeko tartea. Ez dakit tarterik, de hecho, nola gabiltzan denboraz. Bai, hori esan behar nizun, noiz aipatu dezu, denborak agintzen du hemen ere, bostak pasata dira, eta 5:08 bukatu behar degunez, gaizto papera egitea tokatzen zait, eta oso gauza interesgarriak egiten ari zarete, baina beste esparru batera eraman nahi zaituztet, beste galdera baten bidez. Ados? Bueno, pedagogia aipatu duzu, Inigo, hizkuntza proiektuak aipatu dituzue, Lurdesek esan digu koordinazioa eta sistematizazioaren beharra, Koldok gogorarazi digu ikasle euskaldun eleaniztunak sortzeko proposamenean zetozten hainbat puntu, eta bizkat esparru hartara eraman nahi zaituztet orain. Bale? Uste dut nahiko adostasuna dagola, batzuk esplizituki eta besteak inplizituki aipatu duzue, datuak kontuan izanik eta hizkuntza gaitasun mailetatik abiatuta eredu guztietan, ereduan barne, hankamotz ari da, euskararen gaitasunari dagokionez. Zein da eskarmentutik abiatuta eta aurrera egiteko bidea? 12 urte pasatu dira, kontseiluak ikasle euskaldun eleaniztunak sortzen proposamena mahai gainean jarri zuenetik, nola ikusten duzue proposamen hori? Badu gaur egun lekurik, gaindituta dago, baliagarria izan daiteke oraindik hortik, esan dizuet hainbait gauza aipatu dituzue ja, proposamenean jasotzen zirenak,
adibidez, aipatu ez dan gauza bat, baina esan duzuen aritik zijoana, proposamenan aipatzen zen, inbertsio handi bat egin beharko litzatekela 0,3 urtetako adintarte hortan, pedagogiak eta glotodidaktikak eta beste hainbat disiplinek esaten digutelako hori litzatekela umeen ezaugarriei begira ere, ja ume erdian jarrita ere, egingo diren inbertsioak etekin handiena aterako zaiena. Orduan, erronka hau proposatzen dizuet. Kontseiluak mahai gainean jarri zuen ikasle euskaldunak sortzen proposamen hori ikusten dezuen gaur egun oraindik badaukan baliogarritasuna, edukitzekotan nola. Bai, claro, baliogarritasunak, baina, 12 urte pasatu dira eta gizarteare aldatu egin da, ez? Nik lehen eman ditute datu batzuk, ez? 2009-tik ona asko aldatu da ikasleen tipologia ikastetxeetan, ez? Eta horre, esan dut argi, ez? Ikastetxe batzuetan, egoera sozioekonomiko batzuko ikaslea daude, eta horrek eragina dauka emaitzetan, ez? Horren azterketa bat egin behar da, hori kontutan izan behar da. Ikasle tipologia aldatu egin da. Orduko D-eredua eta gaurko D-eredua ez da berdin. Orduan, nik dut lehenengo gauza hori egin behar dela. Horren azterketa bat hitz egin dugu, diagnostikoa, eta lehenengo horri heldu behar zaio. Lehenengo kontua horri heldu behar zaiola. Behin hori egin da, errebisatu beharko ditugu baita ere metodologiak. Hau da, komentatu duana, berdinak dira gaur egun behar diren metodologiak ikaslean hitz orientarako, edo ez dira, ez? Dut metodologien errebizio bat egin beharko litzatekela, bai? Proiektuaren agertzen da baita ere dokumentuan, ni ados guztiz, ikastetxe bakoitza bere hizkuntza proiektua, baina, kontuan izan behar da baita ere, gauza bada ikastetxearen dokumentua, ikastetxearen proiektua, baina, gero ikastetxe hori dago ingurune batean, eta ingurune izan daiteke herria, baina baita ere gizarte batean, ez? Eta guzti horrek eragina dauka. Osea, gauza bat azuk izan duzuko oso proiektu ona, oso asmo onak, baina gero ikasle horiek bizi dira inguru batean eta baita gizarte global batean, ez? Eta, horretaz ere hitz egin dugu, baina hori kontuan izatea. Gero, ebaluazioarena, Koldok komentatu duena, derrigorrezko hezkuntza amaitzan behingoz zehaztu behar da ze maila lortu behar duten ikasleak, eta nola ez, gero, hori lortzeko baliabideak ipini ikastetxe guztietan. Ze ikastetxe bakoitza bere proiektu egingo du, segun eta nolakoak diren bere ikasleak, eta baina guztiak izan behar dituztela, helburu berdinak lortzeko eskubideak. Eta, hor baita ere agertzen zen langileak euskaldunak, oraindikan hori ere, behintzate, oraindikan lortu gabe daukago, ze, arlo batzuetan eskoletan badauzkago oraindikan euskaldunak ez diren langileak. Ez orduan, pixka bat, nik ideia horiek komentatzen nahi dituen. 12 urte pasa dira. Eta nik, zoritzarrez esan nuke bai, gaurkotasuna duela, ezta? Eta nik pentsatzen nuen orain dela 12 urte egin ginenean hau egiten, pizkat epe motzago batean hor zeuden gehienak lortuak egongo zirela, gogoratzen dut, gurekin Arantxa Gonzala, eta Mikel ere bai, eta nik uste hori, esperantza hori bagenuela, ez da. Eta, kuriosoki, nik irakurtzerakoran barriro, lehenengoa irakurri dudanean, hau da, pizkat diskurtsoarena, gizartearena, nik pentsatzen nuen, garai hartan egiten genuen ezen du, baina hau egin dago, hau orokorrean, eta gaur lehen, komentatu dut puntu hau, egia da, ezko berreskuratu behar dugu. Honetan, puntu honetan, atzera joan gara. Baina atzera joan gara nabarmen. Beste puntu batzuk ez dira bete, baina honetan atzera joan da. Gara, diskurtsoarena, berreskuratu behar dugu. Diskurtsoa momentu honetan, ahul dago. Nik uste hori nabarmena dela, ezta? Eta gero hori, agertzen diren gauza batzu, nik uste oso interesgarriak, hor nahiko aitzindariak izan ginen, ezta? Ezaten genuen, ebolaketa frogak fundazioa batek izatea ebolaketa hori egiten zuena, nik uste hori proposamen oso interesgarria, aurre ebolazio grotodidaktik hori zenbat buelta mon genio, nola egingo genuke, bideoaren bitarte, umea 6 urte daukonean egitea bideoaren aurrean, euskeraz aritu eta guztiri, eta gero ume hori ikusi derrigorrezko hezkuntza amaitzen duenean aber nola dago. Bazeuden proposamen batzu nahiko berritzaileak, eta egia dana, zoritzarrez, administrazio ezberdinei mahai gainean ipini diogu,
eta ez dute onartu. Eta hau, baliabide hau egiteko ez da behar, behar da borondate politikoa, hau ez da oso kosto handia ez dauko, orduan nik uste, bai, zorio txarrez, gaurkotasun handia daukate, hor nahiko kostiente ginen hizkuntza proiektuaren garrantziaz, nik uste dut dela, hor bai nik uste dut aurrerapenak egon direla, nik uste dut hor bai garai hartan zegoena eta gaur egun dagoena ez du zer ikusirik, eta nik uste dut horretan, zorionez, salto kualitatibo bat egon dela, eta horretan hori, lehen esan dagoa, eskolako langile guztiak euskaldunak izatea, txorizor txarrez oraindik ere hori ez da gertatzen. Eta hizkuntza zertifikoak eskaintzea ikasle eta ikastetxeei horretan ere indarra ekintzen genuen, esatea, gainditzen badute begi bat hor ziurtagiri bat egotea, eta ikastetxeei ere olako, nik uste elementorik eskasena hori dela, oraindik ere gaurkotasuna dutela hemen agertzen diren gauza gehienak, eta hori, pentsatzen genuen, bueltak emongo geniola, baina gauza askotan ez dugu emon, eta nik dut, barriro, agian pizkate ematean ez horrekin, diskurtsoarena, berreskuratu behar dugu, hori ezinbestekoa da, eta lehen planoan eipintzea, esatea, euskaldintzearena, momentu enten ez da ondo, eta eipini ezagun lehenengo planoan, gure diskurtso guztietan. Lehen Xabierto eta Martintxorekin gertatutako onera datorkit ez doka mairu, ez da? 12 urte dira, baina ez doka mairu. Pertinentzia guztia daka. Baina akaso, eta zeak koldok aipatu duenaren bidetikan, bai baliagarria zaigu egungo egoeraren azterketa, hobekuntzaren mesedetan, eta ez fiskalizazioaren mesedetan, baina hobekuntzaren mesedetan, zein puntutan aurkitzen gara, zeren honezke hoia, hamarkada batek ematen du, ez? Hamarkada bada lehen hezkuntzako etapa oso bat, aurre hezkuntza lehen hezkuntza etapa oso bat, ez? Diot, orain 12 urte, 2 urte zituzten haiek, edo 0 urte zituzten haiek, honezke hoia 12-14 urte dituzte, ez? Eta ja DBH-ko bidea egiten ditugu neskamutiko horiek, ikasle horiek, ez? Orduan, gure autoanalisi bat ere, autokritikatikan ere bai, zer gauzak ez ditugun ondo egin, barrura begira, bai ikastetxe bezala, bai eta sistema gisa, nik uste dut hori sanoa dela, edo zein gizarteari zerbitzura dagoen edo zein entek egin behar duen zera bat, ez? Gure sarean, ez? Kalitatea hezkuntzan kideak egiten duten horren inguruan. Hobekuntza planak ezinbestekoak ditugu. Eta hor, badaukagu, antxe argazki bat ateatzen zen, ez? Ikaslearen aipatu zen, ikaslea argazkia atera, edo bideo ateratzen zitzaion bezala, sistemari ere bideoa atera zitzaion. Eta nahi batzuk, ez? Planteatu egin ziran elkarlan partekatu baten ondoren. Orain bai, agian, ez doka mairu horretan, agian garaia da berriz ere, pixkat, hileak urdinduta ditugu nontzako eta bar, argazkia berriz ere ateatzia, eta orduan, ikusi ez, porque azkenean, hemen proiektatu egin behar gera, aurrera begira proiektatu egin behar, ezin bestean. Eta nik esango nuke, gai honetan ere, gizartearen irudian egiten dugun bezala eta gizarte ereduan egiten dugun bezala, hizkuntzaren honetan ere haundira jokatu egin behar dugu. Osea, bada garaia daukagun ahalduntze gaitasun hori euskeraren zerbitzura jartzeko. Euskal Eskola Publikoa ahalduntze prozesu sakon batean dago, bere izaeraren dimensioa barneratzen ari da, eta horretan ekarpen zabala handia eskaini diezaioke honi, esparru honi. Eta gainera, eske ezagutza badago. Esango baenu, ezagutzarik etzegoen eta formakuntza, formakuntza fasea amaitu da. Hemendikan aurrera ezagutza fasean gaude. Eta ezagutza fasean ikastetxeak beraiek dira ikerketa aplikatu horretan aktiboak izan behar diren elementuak. Eta horiek eskaini egin behar diote aurrera begirako, proiekziorako gaitasun hori. Eta orduan horrexegatik nik uste dut hezkuntzak momentu honetan
euskararen ikuspuntutikan haundira jokatu inberra dula. Bueno, ez bakarrik bukatzeko, da, ados egonez, hartuta aurkibidea bakarrik, proposamenaz, kontseiluaren proposamenarekin, jartzen dituen aurkibide horretan, ja, titulo ikasle euskaldun eleaniztasunak proposamena, jartzen duen bezala, ikuspuntu horretatik aritu gara, eta jartzen dituen puntu guztietaz zerbait adierazi dugu. Nik ikusten dut, proposamen honek 12 urte izan arren, nik izaten dut beti baduela hobekuntza bat, ez da zirkulo konzentrikoa, baina zabalkuntza bat eginez, beti gauza berari aberastasuna emanez, zuk esan dezun hori, ez da, nolabait, sinisten dut honek balio duela. Baliogarritzat jo dezakegula, ez da, gure proposamena lantzeko. Agian pizza gafe izan ginean, Zeba. Egin eta gero berakada etorri da. Brometan. Ez faktore gehiagi egon dira gure gizartean, baina egia dana da pizkat 2010-etik ona ikusten badugu igualagaixo diagnostikoaren emaitzak, egia da, ni azken aldian bizpahiru aldiz begirada bat emon diot eta diot, jode. Ostra, kezkagarria. Baina, esan nahi dute, atzera begiradaren ikuspuntutikan, ez hasieran, hizketaldiaren hasieran aipatu dugun bidetikan, nik uste dut, atzera begiratzen balin badeu, krisi garaiak ere, hobekuntzarako bere biziko garrantzia izan dute, eraldaketarako bere biziko garrantzia izan dute. Eta akaso, nik uste dut azti eta argi ibiltzen balin bagera momentu honetan ere, baliagarria izan dakiukela hause, ez? Bizitzen ari geran, pues berria dan realidade hau, molde zaharretatikan, molde berrietara eramatearena, ez? Eta orduan, nik uste dut hor, bai, egin dezakegun ekarpenik garrantzitsuena izan daitekela, epe ertainari begira, 12-14 horietako horiek hemen digan 25 urte barru, hemen eseita izango direnean, hitz egingo dituztenak eta aipatuko dituztenak. Orain dela 12 urte ez genuen aurre ikusi, smartphoneek izango zuten garrantzia, berezikin edabeen artean. Eta da fenomeno bat, nire semeak dituzten adinen ezberdintasuna dela eta, niretzat hori da elementu izugarri bat. Smartphoneen garrantzia eta guzti hori, igualatzen duen dela 12 urte, eskatuta gauden telebista gehiagik ikusten zutelako. Baina hori baino 15 urte lehenago TV Kill the Radio Star, ez esaten zan. Orduan, esan dut, hau azkenean, gaur goizian, ez, Twitch agertzen zan eztabaida baten, ez? Eta entzun dut elemento gaur goizean eztabaida batetan asko gustatu zaidana, ez? Eta mezuen infantilizazioa, ez? Mezuen gehiegizko simplifikazioa eta infantilizazioa. Nik uste dut euskerak horretan ez lukeela, bai, berrikuntza bai, baino taxuz, bai? Goguan dakat, Arantzazun Euskaltzaindiarekin egin duen ze hartan, horri hitz egiten zen hizkuntzaren ez dakit kontzeptua zehazki zein zen, baina jatortasunaz, ez da? Hitz egiten zen maila, eskatu behar zaion maila hori, ez da? Eta hori ez da torbat agian bebiarekin edo zebatarekin. Gazte egitxe egon ziren hor. Hor ere, baina horiek ere gazte izan ziren. Horiek ere gazte izan ziren. Onarpidazu broma. Bai, noski, baina esan nahi dut, hor ere nik uste dut kalitatearen, hizkuntzaren kalitatearen eta mailaren zorroztasunaren zera hori bermatu beharra daula, ezin bestean. Bestela jairak hau. Barkatuko diazue, askotan bezala gertatu zaigu gaur ere, bukaeran animatu da elkarrezketa, beste saio bat egin marko dugu, ikusten dut ematen dula askorako. Bakarrik koldori esan nahi nioke, behar badat duela 12 urte gazteak izan ginela, proposamena plazaratu genuenean, baina 12 urtetan gertatu diren gauza guztiak, ez dute hankaz gora bota proposamena, eta behar bada proposamen hori ardo onak bezala urteak behar zituen ontzeko.
Ederra. Beraz, orain, amendik 12 urtera errepikatuko dugu. Saiatuko gara lehenago Oso ondo. izan dadila. Bueno, eskerrik asko, zuen hitzengatik, Eskerrik asko zuei. jarri digute esparru bat hitz zail asko zeuskana, trabatu gara danak pixka bat, baina ederrak izan dira danak esan dituzuen hitzak, eta, Bai, bueno, pozgarria da, danak, gutxi norabide berean begiratzen dugula, kezkak partekatzen ditugula, eta indartsu eta gogoz gaudela aurrera jarraitzeko. Nik eskertu nahi nuke Paul eta baita ere kontseilua, gonbite honegatik, hau prestatzeagatik, eta bueno, hemen izateko aukera emateagatik. Gu gure aldetikan beti bezala eskertza bai eta gure prestutasuna ere zeren ekarpenak egiteko ere ezagutza zabala ere badago ikastetxetan eta hori balioan jarri egin behar dugu guztion mesedetan. Baina horrekin batera eskertza konseiluari egiten ari dan esfortzu honengatikan, ze ez da bat ere xamurra izan, ziur nago antolakuntza taldearentzat egin dezuten eraldaketa formato hau, eta orduan gure aldetikan zorionak eta txaloak. Bai, publikoa uste dut etxeetan txaloka ari dela Hori da. Eskerrik asko ere, etxetik jarraitu diguzuen nahi, arratsalde ederrontako orduak eskaini dizkiguzu dutelako. Eta besterik gabe, ordua gainera etorri zaigu, eta amaitu behar dugu. Oso ondo. Bai. Hala ba.